Martín Pérez. Martín Pérez. Martín Pérez. Ikusten dozuen moduan gela berezi batera etorri gara, garaikurrez betetako gela batera, gela hau, zuzenak taldekoena da, bertan gordetzen dituzte eurene gurpildune aulkiak, saskibaloiaz egingo dugu berba, gurpildun aulkiko saskibaloiaz, debagoienean protagonista bat daukagulako, bertan elitean jokatzen duena Eskoriatzaba bera, azkenengo debagoieneko kirolsarietan protagonista izan zan eta bertatik bertara ezagutuko dugu. Pues está la gasolina barata para dar cuatro vueltas por entrenamiento. Sí, bueno, ya te digo, me gasto al mes 400 euros entre los entrenamientos y la otra, tengo otra furgoneta para la fruta y sobre todo de la que más gasta es esta, la vuelta de entrenamiento, el partido y eso es la que más muevo, digamos. Y bueno, ya te digo, 400 euros. Pido unos tickets que no los del club me pagan, no todo, pero parte. Y son sumar los tickets y 400. Y no solo es dinero, también es tiempo, ¿no? Sí, no, además hemos tenido perro hasta hace 10 días que se ha muerto ya, que era muy mayor el perro. Pero claro, entonces iba, le dejaba a Martín el tratamiento, volvía, tenía que sacar al perro de paseo, que hacía sus cosas, luego encima pues cerrar la tienda, luego preparar, dejar la cena ya medio preparada. Y luego a las 10, sobre las 10 menos cuarto, voy a recogerle. ¿Es lo que tiene tener al hijo en la élite del baloncesto? Sí, y va, a mí no me importa. Los viajes, eso no me importa. No me supone. Bueno, tengo que ir. No. Voy encantado, David, vamos, que no importa nada. Si no, no sé. Así también paso el rato un poco. No me aburro. Y lo que tiene que son muchos jóvenes. Martín, akaso hoxe izango da gogor, nazta aztian irubider, Gasteizera igotzea enterramendo saio batera, zazpiter ditara azten dituzu enterramentuak, bukatu orduko amarrak? Bueno, ba, gogorra, ba, pixka bat bai, baina, bueno, azkenean hori, kirolari zatiakoa baduko gauza horreik, eta bueno, azkenean ez di, ez da, esfortzu holan handirik, ez da, ba, gustora etortzen naz, eta azkenean, ba, hori, enterramendua hori daukie. Horrenbestez, 2020ra begira horixe izan lehik ez zeure helburu nagusietako bat, Tokion egotia posible da? Bueno, posible, ba... Bueno, posible bada. Oso zaila bebai. Gisa da... Espainiako selekzioak inpen egona zela preselekzio baten, baina alatabe oso zaila da urrengoko ba, konbokatorian sartzia eta bueno, oso zaila da, oingoz oso zaila, gero etorkizun baten beste joku paralimpiko batzutara jutia, ba, bueno, nordaki, baina, bueno, oingoz zaila, bai. Sorry. No. Burko da? Ez, goixen egon gare grabatzen, baina ez da, bai. Normalian aldatuta etortzen az entrenatzeko eta silla bertan egoten die, silla guztixak gela baten daz eta bertan dauko aulki guztixak. Ora
rodikuak entrenatzen. Honei diez arrobikuak. Bai, hori da. Arrobikuak goten dia aste arte eta ostegunetan gure entrenamendu baino lehen. Hemen entrenatzen. Eta badago igual batenen bat batzutan geratzen dela gero gure entrenamendura hasieran igual 30 minutu edo. Baina bueno, hori. Gure baino lehen entrenatzen da bi. Zenbat jokalari dauketzu zuek taldean? Zenbat sarie? Ba, isa san guztira ba ez dakit, baina amasei bat minimo bai, amasei bat edo izango, bai, izango nauke. Gisa da denok entrenatzera beti ez garela etortzen, eta gaur ez dakit zenbat etorriko garen, baina guztiz, igual amasei bat, eta badau jendia bai entrenatzera etortzen dana, baina gero ba, fitxa ez daukona, edo azinean jokatu ezin dagoena, baina entrenatzera etortzen dana bai. Aurten kategoriari, Espainiako maila goreneko kategoriari eustea da helburua eta horretarako kanpotik bi jokalari profesional fitxatu dituzue. Ontatik bizidiezen bi lagun, esan dugu lehen elite mailako saskibaloia da lau eta holaxe da. Bai, holaxe da. Eta gure taldean bakarrik bidaz, baina beste taldietan askoz gehiago. Igual izango da, kategorixako bakarra ez garena profesionalak hau da, ez duguna dirua irabazten kiruela praktikatzea gatik. Zuekin jokatzeko derrigorra da zailtasun fizikoak eukitzia edo? Espainiako ligan bai, gero badauze beste herrialde batzuk non ez dara biharrezkoa, adibidez Alemanian edo Frantzian, badau jendia ligan bertan jokatzen dagoela, baina gero internazionalki bai europeoar txapelketa baten edo ba, mundial baten edo horrelako gauzetan ezin da horri zerbait eduki duzu bai edo bai. Partiduak etxetik kanpora jokatzen ditu zuenean, Extremadura, Gran Canaria, Albacete, Espainia mailako liga da. Bai, hori da. Kanariaz egon gara lehengo aztian adibidez, Malagan be jokatzen dugu, hori Albazaten eta azkenean hori Espainia mailako liga da. Hementxe, Martin, zeuen materiala gordetzen duzuen gelia, ez? Zango neuke, bueno, aldagelaren zati bat bai, bertan dauketzulako beharrezkoa duzuen guztia. Bai, hori da. Hau da, hau gela hau gainera talde guztisek ez dauki eta oso garrantzitsua da guretzat, azkenean ba gure materiala, nahi dugun behar dugun materiala jokatzeko ba bertan uzten dugulako, hau da ukixak eta oso garrantzitsua guretzat bai. Zila bakoitzak seguruenik dirutza balizoko dago. Bai, gutxi gora bera 5.000 euro edo bakoitzak bai kostatzen dagoela. Batzuk taldiak berak erosten ditu, hau da jokalariantzat, eta beste batzuk propioak dira. Neri adibidez lehen hori ikusten dugun zila erabiltzen dagoen, eta hori nik pagautakoa da, niria propioa. Eta gero ontxe erabiltzen dut beste hau, dala urte batzuk taldiak erositxan niretzat, eta hau taldiak erositxan hori da. Eta zer da, harinaua, azkarraua, hola ezer ez dakigun ondako? Bai, askoz behar harinaua, azkarraua, azkenean beste zile bat izango alitzu bezala da. Hemen be materiala igarritzen dela? Bai, asko, bai. Zu, Martin, hemen kopa, hemen garaikur asko dau, eh? Bai. Eiz jasen, bai, nizartu nintzenean gainera taldean, ezaguen isa garaikurrik, ezaguen gainera balda hau besta. Eta badoi ez igotzen egizia zen, bai. Ba, guzti ez da, era guztitako, bai. Beste urte batzuetan, kategoriaz igo, ligak irabazi, aurten urte gogorra bizitzia tokatzen dabil, konstiente zineten horretaz, ba, mailari gorenian zauzielako. Bai, urte gogorra da, azkenean hori Espainiako maila gorenien gazelako eta partidu danak oso konplika bat dielako eta, eixa zan, partidu batzuk horre eskapadun jaku eta igual bazauen aukeria igual pixkatu beto edo lasaio juteko
baina bueno, konsiente ginen be bai saia zala eta taingoz promoziona uingo ginun bigarren mailako bigarrenan aurka eta bueno, oraingoz ez goi ez txartu. Zu, horrek ez dagoa lixo, hemen infladoria bizi guztian eskukua. Bai, ba, ez horre haitxi dago automatik, ba, den eskukua zaukon eta gurpilun alkeixan gauzenok beti laguntza bihurt ginen emateko eta automatikoa jarri zabien, baina beste da beti egon da eskukua, ozake. Ostia, bai. Gainera maigainan beste bai. Espada. Bai, partidutara eta eramateko beti eskukua eramaten dugu eta bai. Hori esan behar notzun, eta partidu baten erruera bat pintxago eskero? Bari, beste errore batzuk beti eramaten ditugu eta bueno, partiduan bertan aldatzen dugu beste erroedara eta erroeda horrekin jokatzen dugu. Bueno, zuena saskibaloia bai, baina txirrindularitzatipe oso gertu dago, Bai, egitza esan, bai, mekanikotik gainera, mekanikoan figura guk ez daukau, baina talde gehienek badaukie. Bai, oza, badau beti taldean eta selekzioan behar egoten da mekanikoan figura. Martin, gaur haitzak ekarri zaitxu, normalien bedakin etortzen zara, baina beste batzuetan autobus hartzia toketa jatzu eta hor tartek arazoak egoten diez. Bai, batzutan arazoak egoten die, ba hori adibidez ni gotzeko erabiltzen dauen elebadorian giltza edo ez daukiela, edo elebadoria bera ez dakitxela erabiltzen, arazo batzuk egoten die. Kasu horreitan nik nire kabuz igotzenaz barrastaka autobusera, nire kasuan aldotelain, baina beste kasuren batzutan igual ezingo zabiolain eta bueno, hori batzutan gertatu da eta ondikan gertatzen da bilbai. Hori izatera nindoian, zeu gurpildu naulkixan bai, baina esan dugu eliteko kirola hori izazara, sasoi bete-betian, beste Richard Rasko gurpildu naulkixan da zenak, ez dauke aukera berdina er? Hori da, bai, beste pertsona batzuk ezagien aukera hori eukiko eta igual lor geratu beharko ziren urroko autobusa itxutzen eta bai, hori egisa da. Horren bestez, gauza batzuetarako aurrera pauso ondisak emun ditugu, beste askotarako ondiokan bidea ondisa edo luzia da bitxeko. Bai, hori egisa. Justo gauza horretan egisa esan aurrera pauso asko ez diegin eta bada guz ondikan ditxeko aurrera pausoak egin. Yourself. Truth is like blood underneath your fingernails. You don't wanna hurt yourself. Gente gaztia ikusi otor kantxan saskiboloian jokatzen, zeu ba, jaixo zinentik zase gurpildun aurkixan, baina baizarete erreferente istripuetan edo bestelako bizitzako esusteetan gurpildun aulkixan geratzen dan jentearen dako. Ez dakit horre inoiztoko jatzun, ba beste gazteren batekin berba egin behar izena, batun batean animoak altzatu behar izena? Bueno, ez dakit animoak altzatu ez dakit, baina bai egondiek asuak igual taldean azidan pertsonaren bat igual oindala ez asko euki dauna istripua eta bueno, ba, notatzen zala ondik nahiko reziente zala eta bueno, pixkat saiatzen zara taldean sartzen eta bueno, taldeko bat gehiago itxen eta azkenean berai be hori ondo etortzelako pixkat asimilatzeko pasatu dana eta aurrera segitzeko. Eta aurrera egin leikela, naiz eta gurpildu nolki baten egon? Bai. Azkenean hori indik betidanik bizi izan duten ezaugarrixa esango nauke dela eta bueno, ez dakit ez dut gauza ezberdin bezala ikusten. Zeuretako naturala dela? Bai, hori da, niretako naturala da.
betianik bizi izan duten egoera eta naturala, bai bai. Entrenadoriak ariketak prestatzen ditu eta aztian bitan bidaltzen ditu ba WhatsApp dokon WhatsApp talde batera eta bueno, ba gaur kasu honetan bi etorri gare, baina bueno, etortzen gare hiru edo lau bat etortzen gare eta ariketak egiten ditugu, bai. Ariketak berak bai egokitzen die niri, baina nibe batzuten baseatzen hasitzen igual kostatzen jaten gauzak, baina aldotenekin. Sergio, zer dau asko zuzentzeko Kanarietako partidutik? Pila bat, ia guztia. Una vez que David mete un bloqueo bueno. Una de dos, o te aseguras que metes este pick, o genera espacio y tienes un corte por el fondo. But I think that when we run, we make a lot of advantage. Zuzenak Saskibaloi taldeko entrenatzaile zaitxugu. Ez dakit, gurpildun aulkian jokatzen dauen talde bat entrenatzeko norberak be jakin beharko leuke, ez da, zer dan gurpildun aulkian egotea, da zeue ikusi izan zaitugu gurpildun aulkian jokatzen. Bai, nire ustez, azken batean gurpil aulki batean ibiltzen, ba, asko ikasten duzu, ba, azkenean zehoz ere eskatzeko, zu horretatik zehoz ere jakin behar duzu, eta, bueno, azkenean, ba, esertzea asko laguntzen zaitu. Gran Canariatik itzuli berri zarete, emaitza ez oso positiboarekin, aste berezia bizi izan duzue. Apur bat lasaiago gabiltz, baina bai, partidua ez da ona izan, eta bueno, apur bat erreflexioa egin behar dugu gain, bideoa ikusiko dugu baita ere, eta hurrengo partiduetarako ba, prestatzeko prestia. Jokalari bai, baina kapitain be bazaitugu taldean, zer suposatzen da horrek, ardura gehiago dauketzu, entrenatzailearekiko harreman ez du haua? Bueno, bai, azinen ardura badau. Askotan bebe kosta utxan jaten gauza bat da, porque nire izateko modua ez dakit isila, baina ez dakit pixkat olan naz, eta batzutan bai kostatzen jate olan olako jarri erukitzea, eta bueno, ez dakit, zaiatzen naz ehalik eta hobien egiten, bai. Gaur, entrenatu gorra geratzen jatzue? Bueno, gaur ez dakit, ez dut uste asko luzatuko dani, baina bueno, bizkate jokatuko eta bai. Hiru bat! Zuzena! Hiru bat! Zuzena! Hiru bat! Zuzena! All by myself, 'cause I don't wanna drag you down, hold you down, 'cause you're a friend, I blame myself. Martin, Eskoriatzan bizi zara, Gasteizen jokatzen duzu Saskibaloian eta ikusten gabiltz, ez pixkate etxiabe moldatuta dauketzu, ba eroso ibili ahal izateko. Bai, azkenean niretzako oso garrantzitsua da etxia ondo moldatuta edukitzea, nire egunerokotasunerako eta gisa da etxetik gainera aldatu ginela eta etxe honetan gauzak azuz
Ba, egokituta ego daukatela, bai, bai. Tuvimos 3 años, nosotros 3 años, y ahí se estropearon, el ascensor se estropeó, no sé, 3 o 4 veces. Y una me acuerdo que era un fin de semana, estuvimos de viernes a domingo sin ascensor, un cuarto piso, y había que subir al cuarto piso, subir, bajar, y por eso no nos íbamos a quedar en casa. O sea, bajar a la mañana, a la tarde, y acababa un poco cansado. Y al final tuvimos la oportunidad de comprar este bajo, y comprarlo estaba nada a pelo, y hacer la casa. O de hecho, la casa y la tienda, es todo. Y un poco a vuestro gusto y a las necesidades de Martín. A las necesidades de Martín, sobre todo. Luego, al gusto, pasaba a segundo plano. Zenbat zila dituzu guztira, Martin? Ba, daukot hau izeten da kaletik ibiltzeko, eta gero hori jokatzeko, bi zila daukot. Gero daukot beste zila bat, baina bueno, lehen erabiltzen dagoena, ondikan etxien daukot por zakazo, baina bueno, bai. Eta gero dutxatzeko berabe zila bat erabiltzen da azkenean, biherret hotelako dutxan, eta orduan beste zila daukot. Baina bueno, hori silla beste silla bat eta bertan da dutxatzen da eta ze berezitasun dauko kompetizioko sillak eta honek adibidez. Ba, adibidez askoz be azkarrago die generalian gero badaukie antibuelko geixau, badaukie bi ruedatzian antibuelkokuak. Eta azkenean kompetizinorako askoz hobeto preparauta daz. Gero erruak bai etzanda daz, estabilitate gehiago ekitzeko. Eta bueno, azkenean oso desberdina die egisa zan, osea, notatzen da batez ere jokatzerak orduan batekin edo bestiakin egoten bazare. Baina txapelketetakoekin jokatzeko zila horrekin kalian ibiltziako ez da balixo. Osa, hau ez dago balizo, inork ez dago jokatzen bere kalien ibiltzeko zilakin. Eta kontrara, jokatzeko zilia kalien erabilizinkie? Besta, ze azkenean honekin adibidez aldotin, kaito eta horrelako gauzak aldotin, baina horrekin bi antibuelko horrekin ezin dotin horrelako gauzak, eta azkenean eskaloi bat edo igotzeko edo horrelako gauzak ezin gona guen, orduan, bai bera. Notunez, Martin, partiduetara joateko eta, bueno, haitxan laguntza eskertzeko, azkenien zilekin daurri atatzera biltzeko. Bai, bueno, egitxe esan batzutan edo geixenetan nibe eruten dut zila, baina hemen, bueno, azkenian aldapak eta da zenian, igual bai eskapatzen jatela edo lako zerre, baina, bueno, normalian gero be ikusiko han bertan kirolde gizan nike aldoterun zila, eta, bueno, normalian arazori gabe, baina, bueno, batzutan, bai. Eskertzen gara lagun. Bai, hori bai. Automobila be egokituta dauketzu eta uste dute zelandoia, gida baimenan kontu hori? Bueno, ba, egisa esan, zehatu nintzen, ugan egin nauen, apuntan nintzen autoeskolan, egin nauen samina, baina bi aldiz ez nagoen gainditu eta orduan oingoz bastante aparkatu dago eta egisa esan esan nagoen gabon eta berriro hartu ginauela, baina ez dut bete eta bueno nire nahi dutena behintzut da aldik eta lehenen ateratzia hori bai. Kuriosidades, diferentia da zeuek enbiarreko teorikoa zotuzte, ez dakit praktikoan beste kontutan, beste gozabatzu kontutan hartzen dituzten? Ba, praktikoan, hemen eskoratzako autoeskolan badau kotxiak ekartzeko, osea, kotxe egokitua ekartzeko aukera, eta orduan hemen initzun, bueno, hemen praktikoan digan ez nazazu, baina, bueno, teorikoa hemen inauen eta praktikoa itxeko hemen bai aukeria badagoen ez, bai hemen ingot, seguramente. Egisa da, autoeskola askotan ez dagoela hori, eta
Eta bueno, eskertzekoa dela hemen egotia eta orduan gauzak azuz errazago txegatela, bai. En el equipo a los padres no dejan meter mano para nada. Nada de eso, cogerle la silla y eso, nada, que cojan ellos y... O sea, que os marcan un poco, oye, sí. Ayudarle sí, lo justo. Cuando empezaron, sí, al principio te dejan un poquito, pero ya cuando va pasando el tiempo, dicen, otros fuera. Que ellos ya saben hacerlo, si no, ya aprenderán. Bueno, Martín, gorko erakostalderako berotu duzu, ya, gorputza. Bai, jo son bai. Kostata baina honu igo dut, eta, ya... Ondo. Bueno, gaur, zerren behar duzu eskoriatzen? Zuretako berezixe izango da, ez? Bueno, saskibolean jokatzen duzu, baina Gasteizen, naiz eta etxian zazen. Ondo da bapur bat, jendaurrian bezeuen kilo dago erakustia? Bai, iso zan bai, eskertzekoa da ba, errixan horako ekimenak egotia. Eta, bueno, ba, horrelako igual kirolak hainbeste ezaguten ez dien kirolak, ba, pixkat ezagutaraztia. Eta baita bai debagoienan igual dauzen kirolarixak eta hain ezagunak igual ez dienak ba pixe bai ezagutaraztia. Zuzenak taldeko hainbat ordezkari egongo diez gaur intxaurtxuetan. Ba bai egisa zan ez gara talde guztiz etorriko, baina bueno partidu bat ingo gure artean eta bueno ba jentiai pixkate ez ba hori kirola pixkate ezagutarazteko eta nola jokatzen dan eta bueno pixkate ritmoa da ikusteko ba mundu hongo da bai Zuetz, konta bat, purtsu bat zeren bueltan antolatu duzuen gaurko jardunaldia. Bueno, ba, saskibaloi urpidura, ez, agendia ezagutze dira, eta gainera herritar bat jolatzen dago hor, eta hori politxa izaten da, ez. Gainera herritxan hori ikustia, ez da egunerokua, ez, a ber. Eskoriatzen, ba, eskenean, ez dakit, aldaguinen, ba, maten dutzi, ba garrantzia, ez? Azkenean eskeratzak arrobiai garrantzia ematen dutzela, zuzenakek bebai ematen dutze garrantzia handia, eta azkenean hori aman komunian daukien ezaugarri bat bi taldiak bada. Orduan ba badauko gauza batzuk ezaugarri batzuk komunia. Na na na.